zirrenarena. Denetarrako behar dira zirrenak. Ambulantziatarrako, edo lanetik aterratzeko ordua adi errazteko, edo etxeko ekipuak gola sartzen duenean ospatzeko, edo polizietan... Eta uretan ibiltzeko... Oiek ez dira zirrena. Oiek zirenak dira. Hau ez. Zirena izena zure traste horrek. Aizu, motel, hau ez da inolako trastua, Hau, zaratarik ederrena duen zirrena da. Aizu, zireno. Oi, zimeno. Ez ez bat, Simon! Bueno, ara maizon, hemen dezu Simon. Siberiako zirena jolea. Primeran ordu oiarra bestelakoa. Baina esik, oiarra bezala, goizean esnatxerrakoan, zirrena joko dut eta denak esnatuko zaituzte. Edo zu egongo balitz, edo afaltzeko ordua denean, edo Mikel Minalik gola sartzen duenean. Ai, oso ondo ere. Niretzat etxerik izango zenuke hemen pentakarra maenean. Izango ez da. Ara, Simon, herri guztian zure ziren ondo entzun dadin zuretzat izango da horrena. Zuretzat izango da, goiko pixua. Primeran, horrela ederki entzungo da nire zirenaren notxe berra. Ai, Simon, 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 ez zirenik, ai, Simon, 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 ez hirugarren pisuan. Errusiatik nator, Siberiatik lan eder baten bila. Siberian ez dagotan, Errusiatik nator, Siberiatik lan eder baten bila.